Orain iristen da, balorazioak egiteko garaia, herritarrekin kalte pertsonala partikularrak eduki dutenekin bilera bat eduki dugu oraintxe, atzo eguardien eduki izan beste bat elkarteekin, gaur kaltetu guztiekin, eta hor konsortzio de seguros edo ja lanian dabil, goizian goiz sortzitan ja peritoak hasi dira peritajeak egiten, eta hemen deialdi bat kaltetu guztiei. Kontaktuan jarri daitezela konsortzio de segurosekin alde batetik, baina baita ere udaletxekin osatzen nahi gean zerrenda horretan azaltzeko. Hau importantea da, guk ere parte batzuk eukitzeko eta konsortzioak eskatzen baizki udatu batzuk guk eman izateko, eta baita ere udaletxean sortu daitezken tramitazioak edo erresteko eta jakiteko zeintzuk izan duian kaltetuak. Eta bestetik balorazioa, azpiegiturak direla, edo eraikin leku publikoa diretakoa, edo mobiliario urbanoarena. Denbora beharko dugu edanak egiteko, baina gu ere konsortzioekin harremanetan gaude, eta gaude ere harremanetan gainontzeko administrazioekin, Eusko Jaurlaritza, Diputazioa eta Espainiako gobernuarekin, ja denekin hitz egin dugu, eta itxoiten ari gea bilerak egiteko landutagoa dagoenean balorazioa, zenolako laguntzak sortuko dian aztertzeko. Urrungo orduetan, egunetan, informazio gehiago emango dugu. Eta hori bukatzeko, benetan eskerrak eman nahi publikoki gau hortan eta atzo eta gaur eta lanian dabiltzan langile guztiei. Bai udal langileei, eta bai ere kontratatutako beste enpresa batzuei, eta bai ere dia eta gurutze gorriai, ze benetan olako krisi mai bat aktibatuta eukita, lasaitasun bat ere ematen du, eta benetan lana gogorra egin zuten, baino eraginkorra, eta nik uste parte handi batian kalte handi jauak ez dira izan, eta kalte pertsonal ez dira izan, langile guzti hauek bere lana oso ondo egiten dutelako.